Artista gazteen erakusketa danez, danetik daola iruditzen zatez, barietatea handiko erakusketa da. Eta gaina kontutan izan behar da, artista gazteena dela. Eta orduan horretik, ikusiko dugu momentu batzuetan, lan asko ez daudela ziaro bukatuak edo eginak, lan batzuek prozesuan daude, eta asko gainean ikusten gaur egungo arte joeran nagusi da zerbait dela arte prozesuala edo prozesuan dagoen artea aurkeztea, ezta? Eta orduan hori ikusten da, eta horretik nik uste gora bera handiko erakusketa badala. Hemendik hasiko gea, areto honetatik, hemen Nerea Sapirainen lan batzuek daude, lan bat, Nerea Sapirainen bi lan aukeratu ginen zen, lehen esan dudan bezala, bat 3. sarila irabazi duen soinekoa. Pieza honekin, Soportador de Arte izena duena, hasi nintzen orain dela denbora dexente. Hasierako idea zen, normalean lan egiten dudan gaia soineko batekin lotzeko, hau da, arkitekturaren estetika edo itxura, guk ikusten duguna. Nolabait ezinezkoa zitzaidan neukan idea hortara sartzera, eta arte munduan, inguru guztietan gertatzen dira, baina dauden halako arazo bai artea jendearekiko eta arte mundu barruan edo arte giro hortan dabilen jendearen arteko erlazioek nolabait suposatzen zituzten gauza batzuen ondorioa izan zen, ez? Soinekoak aipatzen du artea eta ego hau da nolabait zuk ikusten dezuna eta ikusten duena bi elementuak batera doaz, ez? Eta hor dagoen erlazio hori nabarmendu nahi da. Erakustareto batean dago eta soinekoa jantzi dezakezu erakustaretoan dauden piezak ikusteko. Ez da teknika bat erabili izan dudana. Normalean, beste teknika batzuk erabiltzen ditut, argazkia, serigrafia, margotzen jardun izan dut denbora askoan. Instalazioak egin ditudanean, edozein materiale baino objektuak erabiltzen ditu gehiago. Jende asko, arte munduari kritika bat dela eta, badago hortatik zerbait, baino joku batean utzi nahi nuke gehiago. Kritika horrekin joku bat kritika bera izatea baino. Udazarrietan lan honetan ondo ikusten da, edo nahi iruditzezat pinturaren joera berrien adibide badala, ezta? Pintura gaur egun askotan mugatu beharrean mise batea edo horrelako euskarri erabil edo eramangarri batea askotan egiten da espazioarekin jokatzen, ezta? Kasu honetan bezala ikuste duzue nola dagoen mural bat edo paetean pintatutako plan bat eta gaina gazten erreferentzi estetiko berriekin, ezta? Komiki mota honek izugarrizko eragina izan dula belaunaldi batzuetan eta oraindik gazten artean izugarrizko onarpena dauka eta Judasek hori lantzen du, ezta? Erreferentzi estetiko berri horiek eta nola eraman pintura lanetara, ezta? Gela honetan, 3 gauza oso ezberdina dazkau, hor ondoan azaltzen dira Xabier Ubedaren argazkiak, fotomatonen bitartez hartutako argazki serieak peatu ditu elkarren aldamenian, denboraren inguruko hausnarketa egiten du. Analesetak egindako eskulturak jaso zuen 2. saria, reservado izeneko hori, eta gehiago hurbiltzen da eskultura kontzeptu klasikoetara, ez da zen nahi da materialen erabilpena, eta zati txikiz egindako lurreko pieza bada, eta jokatzen du pixka alde hotza eta alde leunen artean, ez da. Gero beste lan bat ere badauka Analesetak ikusgai erakusketan,
Da horrelako ziloi bat eta iturrien azpian egoten dian urak irezteko, irentzteko zera horiek, katxar horiek, edo ez dakit oso nola deitu. Eta, uste ondo uztartzen diala, ondo komplementatzen diala bi lan hauek ikusteko analizetaren analizetaren interesak zein dian, ez? Azkenik, hirugarren lana, areto honetan daun hirugarren lana Sandra Cuestarena da, eta berak gehiago lan egiten du akzioekin eta akzio horiek lagatzen dituen arrastoekin, ez da? Horregatik bideo bat aurkezten du, eta bideo horretan ikusten da berak egindako ekintza bat. Beste lana, dia objektuak, solte, lurrean gainean, lurra ere prestatu du, eta nire ustez behinepen dia egindako ekintza baten arrastoak. Alde batetik dago bideoaren erabilpena, eta bideoa oso modu ezberdinetara landuta gainea, alde batetik bideoa berez, landuta dago pare bat obretan. Bestalde badaude ekintza artistikoen lekuko moduan erabilitako bideoak. Adibidez, beratzean dagoen Xabier Ferroren horrelako harresi baten eraikuntza. Hortik aurrera bideoa erabiltzen da baita ere instalazioen zati moduan. Hori ondo ikusten da, irabazi duen saria irabazi duen, aurreneko saria irabazi duen Incom lan horretan, eta baita ere Iñaki Garmendian instalazioan, rock radikal basko horretan, nun bideo irudiak edo telebista batean azaltzen dian irudiak beste elementuak edo baliabideak bezain importantea da instalazio horretan. Badago erakusketan CD interaktibo bat, eta lan horretan ikusten da Bilbo hiriko planua, eta zenbait puntutan klikin eskeo azaltzaia beraiek hartutako bideo toma batzuek, eta hor ekintzak egiten ari dira, ekintza absurdo xamarrak edo gorputzarekin harremana duen ekintza batzuek. Mikel Lubelin lanian azaltzen da ordenadorean egindako zerbait, nuke oso ondo sailkatuko ze irudia saltzen dian hor, animazioarekin harremana duen zerbait da, baina nik usten dut daola aurkeztuta instalazio moduan edo eskultura moduan edo hiru dimentsio duen objektu moduan. Maider Goikoetxea bezalako argazkiak baita ere ekintza baten lekuko dianak, bestalde argazkia berez erabilita keinu batzuek edo gorputzaren keinu batzuek azaltzeko, gorputzari buruz hitz egiteko eta Marta Amonarrizen argazki txikia horren adibide garbia dela iruditzen zait, eta gaina ederra. Azkenik argazkia pintura moduan erabilita, pixkat esan eta horrelako emaitza estetiko bat bilatzeko edo Galder Izagirrek egiten duen bezala, eta oso interesantea iruditzen zait lan hori egotia justu Aiert Alonsoren pinturaren parian, justu Aiert Alonsoren pinturak kontrako bidea aukeratzen du, hau da oinarrian edo abiapuntu moduan hartzen du argazkia pinturarako. Eta orduan batek egiten baldin badu argazki baten pintura edo manipulatutako argazki baten pintura, besteak berriz argazkiaren bitartez bilatzen nahi da pinturaren bitartez lortuko lukeena. Desira barruan gabe, hau da Jon Ander Garzia eta Itziar Garzia jarri duen bigarren artelana,
Eta, behaien helburua da plastiko handi batekin ohiko espazioa aldatzea, pixkat. Hala ere ikusten dut behaiek lortu duela espazio aldatzea, pixkat ateratzea ez bakarrik erakusketa aretua, liburutegia edo orokorrian hemen bertan egiten dian gauza danak, zeharo aldatu. Aurrenengo sariak ere gai horri buruz hitz egiten du, ez? In.com obraren sorrera Bartzelonan izan zen. Lehengo urteko urrian Bartzelonara joan ginen, gure sorkuntza lanekin segitzea eta ikasketak egitea bertan. Eta han geundela, topo egin genuen, ordura arte guretzat oso gertukoak ez genituen zenbait komunikatzeko mediorekin, ez? Proiektua oso zera bateko bideokonferentzio horietatik, azizian nolabaiteko adarrak edo derivazio batzuk sortzen, web horri bat sortu zen, baita ere Gipuzkoa guztian zehar banatu dauden postal free zirkuitoa banatu dauden postal batzuk, baita ere Donostian eta Bartzelonan daude inkomunikatuak metro gutxitara aurkitzen dian bi Ziberkafe Donostin eta bi Bartzelonan. Beraien arteko txat itxi bat jarri dugu, baita ere jokuaren jarraipen bezala. Baita flyerrak edo postalak atea genitun, nola baita harremantzeko aretotik kanpo gertatzen ari dena, hiri mailan gertatzen ari dena, eta areto barneko sortuta dugun giro hau edo, ez? Eta nola baita flyerra zan baita ere iragartzen zuena proiektu osoaren parte bada ere. Zerbait planteatzen dugu refleksio modun edo komunikazio eta inkomunikazioen artean dagoen muga oso ahula dela. Eta askotan ez dakigu ze aldetan kokatzen gehan, ez? Zerbait ireki egin nahi genuen, ez zerbait irakurketa bakar eta itxi batean. Baizik eta jendeak ere parte hartzezan, bere ikuspegitik ere gauzak hartzitzen. Ez denun nahi ikusleak eduki, baizik eta parte hartzaileak, ez? Jendeak ura edan dezake, postalak hartu ditzazke. Muketanen gainetik pasa daiteke jende asko eskibatu egiten du horrela. Eta baita ere hori ez dugu lau azken emaitz bat bezala ikusten, baizik eta emaitzetako bat, segurazki proiektu honekin aurrera jarraituko dugu. Beste arte lan mota badao, sailkatzeko zaila dana, niretzat eta da, Aitor Espiek egin duena eta geografia utopika edo geografias utopikas edo izena duna, ez? Berak mapak zatitu ditu eta zati horiek behatu, eta orduan sortu dira geografia berri batzuek existitzen ez dutenak, berak utopikoak diala esaten du, eta gauza bera egin du beste puzle antzekoak edo rompekabezaz, garai bateko rompekabezaz antzeko kaja batekin, ezta? Eta baita ere Unai Gabilondoren bi lanak. Hor pasilloan dagoen bulegoa izenekoak, pertsiana eta poliuretanoaren bitartez egindakoa, eta baita ere yo me reclino, tu te reclinas, él se reclina izeneko izenburua duen beste lan hori, gehiago da eskulturaren gaineko hausnarketa bat, baina aparte kritika zuzena egiten dio arteari eta artearen gainean daukagun gehiegizko mirespen edo onarpen hori, ezta? Ibai Maritxalarrek egin du pintura bat, Richard Barton izenekoa, espresionismotik urre da ona, baina baita ere erabilita ikono sinematografiko bat edo nahi baldin badezue izar bat, ezta? Richard Bartonen aurpegia eta horren gaineko degradazio bat pinturaren bitartez. Hori alde batetik eta beste aldetik nik usten dut pinturaren barruan ere sailkatu beharko genukela konfetiz egindako beste lan bat, Ainara Etxeberriarena, ezta? Konfetiak espaldin badia pintura edo pintura tradizionala, nik uste erabilpena, kolorearen erabilpena obra honetan eta horman azaltzea eta bi dimentsio edo planoa izateak badula erreferentzia pinturari eta
niretzat arte inglesari, Damian Hirsten gaineko erreferentzi oso zuzena dauka, emakume askok parte hartu du eta gainea iritsi dira azkenengo eztabaidetara, eta horrekin lotuta dago Estibaliz Albarezen lana, berari enkarnatu zioten emakumearen egunerako kartel bat egitea, bai kartela bera, eta bai nolako tokitan pegatu zen edo itxasi zen kalean, eta proiektu hori da Estibalizek aurkeztu diguna. Emakumearekin lotuta ere dago Ana Fernandezen lana, marrazki batzuek berak ordenadoren bitartez aldatutakoak edo eraldatutakoak, eta hala ere oso bestelakoa da Ana Fernandezek daukan beste lana. Hori bere aukera izan zen, bere proiektua izan zen katalogorako horri bat diseinatzea, eta prozesuan emandako urratsak eta azken emaitza bera da aurkeztu duena. Txokolarte kolektiboak grabatuarekin lan egiten du, eta horretik hemen aurkeztu duena izan da grabatuara ulertzeko modu ezberdin bat, eta lan tradizionala jarraitu beharrean, grabatuaren lan tradizionala jarraitu beharrean egiten duena da kaleko paisai bat, paisai horizontalak izeneko lan hori, lekuko moduan, bideo baten bitartez, eta baita ere ekintza horretan lortutako emaitza jartzea erakusketaretuan. Nik uste azken urtetan artista gazte askok lan egiten dutela edo lan egin duela marrazkiarekin era autonomo batean. Eta hori da, Iñaki Iturbek jarri ditun marrazkien bitartez lortu nahi duen asmoa. Eskulturatik askoz ere hurbilago, moain arte behinepen eskultura modu askoz ere tradizionalago batekin lan egiten du Mirari Urrusolak, berak aurkeztu du Migraziones lan honetan, egiten duena da telarekin eta eskoarekin edo argizeriarekin konpaktatu tela horiek, eta pixka sakabanatu espazioan pieza txiki batzuek maitik erorita egongo balia bezala. Erakusketaren barruan badaude beste pare bat lan bi dimentsio dituenak, bat iruditzen zait azpimarratzeko modukoa Ana Ester Fernandezek egindakoa, ze pixka zalantzan jartzen du bigarren dimentsioaren erabilera. Berak orain arte behinepen pintura landu izan du, eta bestalde baita ere Ainhoa Ontezilla zen lana, pinturaren barruan ere azpimarratzeko lan bat egin du neska honek, pintatu du neska honek, nire ustez baita argazkia oinarritzat hartuta, eta orduan hor paisai oso pribatu edo paisai oso propio bat erakusten du. Oier Etxeberriaren jostailu hauek dia alde ironiko kritiko bat gehitzen dio erakusketari. Badaude horrelako lanak erakusketaren barruan, baina askoz ere nire ustez serioa. Hemen berriz, kritika oso alaia da, oso gainean jolasteko eta ikusleak parte hartzeko, ezta? Eta nik uste dut horrek ere islatzen duela artista gazteentzat artea zer dan, ez? Gauza bat oso konbentzionala, oso serioa, oso urrutitik ikusteko, baizik eta parte hartzeko, jendeari eskaintzeko, eta aldi berean hausnarketa kritiko bat egiteko.